gelak publikoan ez direla itxi behar, eta gainera aipatuko dugu zenolako baliabideak egon daitezkeen hori ez gertatzeko. Alde batetik, irakasle interino pilo bat dago Nafarroan, kontuen ganberak egindako azken fiskalizazio txostenean horiek eman zuten kopurua da 159, orduan jende pilo bat dago modu interinoan ikastetxetan, eta eskatzen duguna da Nafarroako parlamentu ikusitan Espainiako gobernuak ez duela deus ere egiten, eta PSN-ek, PSOE ez dela mugitzen, PSN-ek ez duela deus ere egiten, eskatzen diegu gainontzeko alderdiei indarrei Nafarrorako egiteko enplegu publikorako egonkortze lege bat, bai? Irakasle horiek finko izateko eta ez botatzeko edo zein honetan. Gero bestetik eskatzen duguna da, baita ere, ratioak jaitsi dira oso gutxi itun berriarekin, berez Espainiako gobernuak prestatu duen lege etasmo berri batean ratioak are gehiago jaisten dira, eta eskatzen duguna da ratioak jaistea askoz ere gehiago, hain zuzen ere, gelak existeko sistema publikoan, bereziki. Orduan, horrekin denarekin, ja gu kokotaraino gaude kejurekin esaten dutenean adibidez, gobernuan bertan Euskarabideak esaten du ez daudela ados gela itxiera horiekin, baina gobernu berean PSN-ek nahi duena egiten du, ez? Pues alderdi horiek geroa bai EH Bilduk eta UPN-ek badute aukera foru lege horiek egiteko. Guk informazio partziala besterik ez dugu, baina badakigu gelak itxiko direla adibidez Arbizun, Elon, Iruñeko San Francisco, Lesakako Irainen, Mutiloako Irulegin, Orkoiego Zabalarren, Sarrigurengo Joakin Lizarragan, Uharte Arakilen eta Zubirin. Uharte Arakilen itxiko dena da haurrezkuntzako geleak bi geletatik bat, eta horrek suposatzen duena da ikaragarrizko migrazio tasa duen herri txiki batean, eskola horiek ez izatea euskara normaltzeko eta ama hizkuntza edo hizkuntza behikular hori modu txukun batean jasotzeko. Ez baitu hezkuntza departamentuak baliabiderik jartzen eskola txikitan halako beharrei aurre egiteko. Horrek esan nahi duena da beste ikastetxe batzuekin alderatuta eskola txikiak direla benetan oso kaltetuak neurri hauekin. Orduan egoera oso larria da eta lehenago esan duguna, ez? Gobernuari alde batetik eskatzen diogu. Gobernuari baino parlamentuari eskatzen diogu foru lege horiek egiteko, alde batetik enplegu publikoa egonkortzeko foru legea, eta gero bestetik eskola ratioak arautzeko beste foru lege bat.